Udalbatzaren kideen erabateko gehiengoa izanik, Mikel Bilbao Ruiz jaun alkatearen aurkako zentsura mozioa aurkezten dugu. Idatzi hau idazkari kontu-hartzaileak zuzenenak eginda eta sinadura guztiak idazkari kontu-hartzaileak egiaztaturik aurkezten da. Halaber, eta legeak eskatzen duena kontutan hartuta, alkatera legez, Irati kontra Martínez Andrea proposatzen da. Azken urte luze honetan, desadostasunez jositako aldi guzti honetan, galtzaile urten dan bakarra, onino galtzaile izaten dauen bakarra ondakako herria dara. Horregaitik, neure izenean, eta baita EAJPNV-ren izenean be, hitz egiteko aukera hau baliatu gurero, besarkara beroa bialtzeko, gure herrian bizitzea tokatu jakon, egoera arraro eta mingarrianen ondorioz, azken hilabete hauetan horrenbeste sufridu daben pertsonik. Ezin da izan, klubek eta elkarteek alde bakartasunez egin diran eta mehatxuen bidez, inposatu diran planen bidez, murrizketekin funtzionatu behar izana. Ezin da izan, lehenengo aldiz Mundakan, portuan, etxe bat jeustea eta alkatea bertaratzeko lehena ez izatea, ez beharra sufridu daben pertsonen ondoan egoteko. Ari bitxi hau, hurrengo hilabeteetan jarraipen egiteko zirkinik ezeiki. Ezin da izan. Azken hilabeteotan ikusi dugun empatia eta taldelan ezaren erakusle bat zurti ez horrek. Gu bideratzen saiatu garenak. Gaur, hemen egotera ekarri gaituenak. Honek ezin duguelan segidu. Taldelan adalako eta ez zu ezartzen saiatura zaren alde bakarreko gestinoa, udal baten lana gidatu behar dauen lanildoak. Eta hori da, hain zuzen be, gaur hemen aldatu gure duguna, lan egiten hasi gure dugun. Mundakaren etorkizunerako funtsezko joten dugu zen gaiak gauzatzen eta bideratzen. Gobernu egitasmoa jaso genduzanak. Herritarrek bozkatu ere zenak. Guk oraindik helburu deko guzenak. Atzean itxi gure duguz, gatazkak eta zentzu gabeko haserrea. Eta eguneroko gestinoa berreskuratu. Hay quien siga afirmando públicamente que miento, pero puedo asegurar que mis afirmaciones están soportadas por la documentación correspondiente y que estaré encantado de presentarla en la sede judicial en la que deseen defender su honor. No siempre las decisiones tomadas en la alcaldía son de agrado de todas las personas y muchas también han sido decisiones no populares, pero en todos los casos decisiones que se deberían tomar por el bien común y sin reservas, haciendo honor al puesto para el que los ciudadanos de Mundaka me han votado, alcalde de Mundaka. He peleado hasta el final por cumplir mi compromiso con Mundaka, por evitar este desenlace, fruto de la mezquindad de unos pocos que creen que las instituciones públicas son chocos donde pueden hacer y deshacer a su antojo, y pobre de aquel que no se pliega a su voluntad. Si hubiera sido el perfecto testaferro que ellos querían que fuera, ahora mismo seguiría como alcalde cómodamente sentado en mi silla y sin sobresaltos. Pero precisamente por haber tenido criterio, por opinar que el Bachoqui no puede sustituir al ayuntamiento en la toma de decisiones, por alejar la sombra de don Javier Aldami del ayuntamiento, por entender que expedientes urbanísticos como el de Basamortu son reflejo de una política municipal hecha en beneficio de unos pocos, por todo ello, he vivido una de las peores etapas de mi vida, sometido a un ruin acoso que revela la peor cara de la política. Pero estoy seguro que un día echaré la vista atrás y sonreiré comprobando que no habrá sido en vano y que habrá merecido la pena. Aurrera egin du Mikel Bilbao Ruiz alkatearen aurkako zentsura mozioa, 5 botorekin, udalbatzeko legezko kide kopuruaren gehiengo osoa osatzen baitute. EAJ, PNV, udal taldeko Irati Kontra Martínez Andreak, egintza honetan bere karguaz jabetzen da, zin eginez edo hitz emanez. Legeak aginduta, zin egiten dut. Nora ezean urteetardi emon behar izan ondoren, hauze dugu Mundakar guztiok merezi dugun gestinoa eskaintzeko momentua. Publiko egiten dut beraz, buru belarri lan egiteko konpromisua. Mundakako emakume eta gizon guztiei herri ezin hobea eskaintzeko danok gure herriagaz arro egon gaitezen. Beste barik, mila esker.